Antonio Basagoiti Pepeko buruak dio erraza dela jakitea nork egin zuen alde Euskal Herritik etaren mehatxuengatik. Abai, nola. Na, berak azalduko izu. La ley y la justicia de ETA. Y con esto concluyo. Eskerrik asko. Ah, joño, horrela bai. Hain dira honak Basagoitiren argudio hoiek, gu bakarrik ez, Fermi Muguruza kantaria ere konbentzitu dutela. Irundarrak kanta bat egingo du mehatxatuak Euskal Herriratzeko eskatuz.